topaketa hauei begira, udan zehar prozesu parte hartzaile bat martxan jarri zen, topaketa hauetan landu beharreko gaietaz hausnartzeko. Prozesu parte hartzaile horretan erabaki zen neska gazteok landu beharreko gai bat edo gai zentraletako bat autodefentsa feminista izan behar dela, eta prozesu parte hartzaile horretan zehar adostu genituen gako batzuk gaur autodefentsa feministaren inguruan, gako horien inguruan hitz egiteko. Goizeko saioan autodefentsa feministaren inguruan eztabaidatzen egon gara, eta prozesu parte hartzailean markatutako gakoen inguruan hasi gara eztabaidatzen, eta iritsi gara ondori batzuetara, adibidez, orain arte autodefentsa feministan erabiltako borroka molde batzuk agortuak zeudela, ez, eta horiek iraultzeko eta horiek aldatzeko apostua egin dugu topaketa hauetan, eta horretaz gain ondorioztatu dugu autodefentsa feministaren kontzeptua bera zabaldu behar dugula, ez, hiru esparrutan. Bat, sistema eragindako eraso guztien aurrean defendatu behar dugula geure burua, beste esparruetara jai giroaz gaindiko beste esparru batzuetara eraman behar dugula ere autodefentsa feminista, eta bestetik eraso fisiko ez gain beste eraso batzuen aurrean ere defentsa erabiltzeko edo autodefentsa erabiltzeko autua egin dugu. Sormen jolas zirkuitoren tailerra eman dut topaketa hauetan, eta bueno, pixka bat ekintza honen helburua izan da sormena bultzatzea, holan, nahiko sinplea. Eta zeren bitarte bat pixka bat arlo ezberdinak jorratuz. Eta zirkuituaren ideia da hori disiplina ezberdinak ukitzeko, eta nolabait jolas eredua da pixka bat hori sozer harina delako, dinamikoa izatearen ideia, eta holan. Orokorrean gizartean uste dut ez direla aukera askorik ematen hori sormena bultzatzeko, edo dana nahiko mututa edo kateatuta dagoela, eta arte esparrutik hurbil baldin ez bazaude sormena ez delako askoz bultzatzen, edo artearen begira da hori ez delako oso publikoa. Egin dugun ibilbide horretan, badaude agian gako batzuk importanteak direla ez aztea horrekin, az? Eta bat izan da, marxismoaren ibilbidea, 200 urtetako ibilbidea izan dana, ibilbide aberatza, baina baita ere gatazkatzua, eta aldakorra, ez? Eta ideia gakoen artean izan da, marxismoak bere bidela egin duela 200 urtetan eta tokian tokiko errealitetara egokitu danean, errealitate horietara egokitu danean, orduan izan da aldaketarako tresna importante bat, eta marxismoa ezin dugula lotu bakarrik Marxekin, bere izena darama, baina hori litzateke 200 urtetako ibilbide hori zapustea, ez, maila handi batean. Orduan hori egin dugun irakurketa izan da, marxismo aldaera diferenteak daudela, eta hoien artean marxismo kritikoa, ez? Eta marxismo kritikoa azkenean planteatzen du gako bezala kontrazenei heldu behar zaiela, bai? Osotasunaren ikuspegia ezin dugula ahaztu, hau da, ezeztatzen ari garen hori sistema oso konplexua da, eragiten dizkigunak oso konplexuak dira eta oso anitzak, eta beraz osotasun hori heldu behar diogula. Ikuspegi kritikoa eta autokritikoa bai teorian, bai praktikan ezin dugula galdu maila honetan, eta praktika eta alternatiba askatzaileekin lotu behar dela etengabe, ez. Gaur balako kideak etorri gea Gasteizetik, eta gure helburua da pixkat bulera identitatea hitz egitea. Guk bolera identitatea esentzialismotik eta LGTBismotik eta identitate zurrunetatik haratago ulertzen dugu, eta gehiago pentsatzen dugu izan behar dela posizio bat, posizio politiko bat, harreman sozialak zalantzan kolokan jartzen dituena, eta beste modu bat harremantzera eta gure artean aliantzak sortzera eramaten gaituena. Hetero arauak eramaten gaitu modu oso isolatuan bizitzera, elkar babesa zailago bihurtzen du eta rol zehoz zehatz batzuetan sartzen gaitu.
Orduan boilerismotik pentsatzen dugu harremantzeko beste moduek sare sendoak sortu aldituztela, elkar laguntzeko, rol horiek deseraikitzeko eta produkzio-erreprodukzio sistema ere zalantzan jartzeko. Badago klabe bat, zapalkotzan izkuitzen sistema, izan daitekena, eta tresna honen gako nagusienetako bat da, zapalkuntza anizkoitz horiek identifikatzen ditu, aitortzen ditu eta harremanetan jartzen ditu. Eta hori egiten du mailaketa bat ezarri barik. Eta horrez gain, zapalkuntza sistema horietan ez dago bakarrik zapaltzen duten dimentsioak edo faktoreak, baizik eta askapenerako klabeak, borrokak, aldarrikapenak izan daitezkeenak. Eta dana gurutzatzen da sistema baten barruan, ez? Eta hori nolabait irudikatzearen litzateke amarauna baten sistema hori, ez? Sare konplexu bat hor guztia gurutzatzen dana. Bai zapalkuntza dimentsioak, bai emantzipaziorako klabeak direnak. Eta enfoke horretatik, ez? Ezin da mailaketarik egin, ezin da jerarkiak egin, politikoki ez dela komenigarria, baina etikoki ere ez da zuzena. Eta honek badauka oinarri etiko, politiko eta teoriko bat oso fuerte horren atzean, ez? Boilerismoa aliantza antikapitalista bat izan behar da, antiarrazismoarekin batera, antikapazitismoarekin batera, nola ez feminismoarekin batera, eta gauza guzti hauek, ikuste guzti hauek, barne eta presente egon behar dira horrelako topaketa batzuetan. Bereziki boilerismoari dutzen zaigu gazte jendearenkin eztabaidatzen eta eztabaidan jartzea oso interesgarria dela. Bizitzarako momentu honetan esperimentazio asko ematen delako, identitate eraketa bat dagoelako eta identitate hori buruzko hausnarketa bat egitea eta horri mai gainean jarri eta denen artean eztabaidatzea oso interesgarria dutzen zaigu. Bat landu dugu tailerrean eta izan da hori adibidez aplikatzeko hori sormena egoera bat hori feminismo hildoan eta borroka molde batean abiatuz dela hondartza batean etopatu dezakezula miroi bat eta argazkiak ateratzen egon daitekeela eta bueno ia horrei nola egingo genuke aurre hori horren adibide jarri dugu eta bueno egun gara eztabaidatzen eta elkarbanatzen ideiaz berdinak eta ia nola egin dezakegu aurre era sortzaile batean. Eta bueno, adibidez, nik botatako adibide bat izan da gertatu zitzaiguna guri eta egin genituen egoera horren ostean marrazki pilo bat eta ziren hori biluziak, biluzi pilo bat eta bueno, ba kriston barrak botatzen azkenean disiplinas berdinak, marrazki mota ezberdinak da holan eta pentsatu genuen hori egitea fanzine bat izango balitz bezala eta hurrengo gunean egotea hondartzan sarreran galdetzen jendea. Barkatu, miroi bat zara, eske daukagu fanzine ideal bat zuretzat eta ez duzu zertan miroi bat izan behar, te lo dejamos a mano, en plan, eta hori zen ideia. Orduan, ba, bai humorez, bai pizka sormenaren bitartez eta buelta ematea egoerari. Hurrengo urratsa, azaroaren bat bi eta hiruan Durangon izango ditugun jardunaldi feministetan egingo dugu autodefentsa feministaren tailerrean izango dugu eta gaur hitz egindakoa eta gaur hausnartutakoa hortan tailer horretan sakontzeko autua edo apostua egin dugu beste neska gazte batzuekin eta mugimendu feministako beste kide batzuekin eta horretaz gain hemen gauden neska gazteok hartu gure gain gaur hemen emandako hausnarketak gure auzo eta herrietara jeistearenak eta hausnarketa honetan sakontzearen apostu egin dugu, ez? Auzo eta herri guztietan. Eta ideia da guzti hau eta gaur hasitako eta gaur irekitako meloi hau azaroaren 25ean lehenengo aldiz lurreratzea, ez? Eta hemendik aurrera dinamika propioak hastea neska gazteok autodefentsa feministaren inguruan gaur hasitako hausnarketa guztien jarraipena izan duena.